eurak eta iaia horren familia guztia,
txiki batean, momentu horretan etxoarik 8.000 biztan lekuru ditu, baina gara jartan 5.000 denbuetan egiriko zen, eta han ez zeuden rondako mendizerran, baina euskararen presentziaren osatzekoa, bai? Etorkin bat, bertako euskaldunek euskaraneko galdua, eta euskararen presentzia putxaren burrengoa zen orduan, eta gaur egun ere azkenengo neurtiren arabera, erabilera kalean eguneko higura ere ez da egitea, bai? Orduan, kontestu horretan niri zertarako balio dit zareak, bai? Nire atera, lau zen dela bat, gara, familia, ikasi eta ereduan, orduan hori izan segon bakarra, inguru familiarra eta zare lotura trinko horiek eta danak gazteleraz, baina, bueno, instituto garaian eta erakundunen bakia, betean izanen nahiko interesa edo euskararekiko, hasiera batzen gauza exotiko bat edo iruditzen ez da, eta instituto garaian zertutzen euskaltegian, zindutzen ikasten, eta unibertsitatea bukatu ordu edo, euskara bera euskaldunduta nengoen. Euskaldunduta nengoen, euskaltegian ezagututako jendearekin euskarazko sare etxoak egiten hasi nintzen, baina beste sare batzuk, txikitatik ezagututako lagunak, familia guztia, kaleko inguru guztia, kaleko inguru guztia laguna da eguneko egunean, sare horiek guztiak erdaraztea, bai? Gaur egun mugitzen nahi zapur bat, bi zirkulutan holan, ezta? Jende bat ezagutu dana lanean, edo euskatekik ezagutu dana, laneko kontuan inguruan eta horrekin euskaraz harremantzen naiz, eta beste lagun, txikitako loturak eta familiarekoak eta gazteleraz. Eta, daukeak, hirugarren zirkulo bat, internetek eman didana, eta horrek eman dit, inguru fizikoan ez daukadan aukera bat eta da, euskarazko, euskaldun gehiago euskaraz edo tratatzea, euskarazko sare sozial zabal bat zertzen, bai? Eta hori lortu batetik, blogaren bidez, tekan bat apuntu nahi, Twitterren eta abarren, eta neurri txikiago batean Facebooken. Hain zuzen ere, egorkak esaten zuena dik, ezta? Hor Facebooken ez duzu kontrolatzen dela bai zarean nolakoa dan, sartzen da tartean kontrolatu daukasun euskarazko Twitterreko sare hori, baina familia ere sartzen da, orduan batzuetan gaztelera zaritu behar duzu, beste batzuetan ingelesez, eta baina, bueno, nolabait izan nahi duena, hau internetek niri hori eman didala, hirugarren esparru sozial bat esan dezagun, euskara batzaz funtzionatzeko, edo nagusiki euskaraz funtzionatzeko aukera ematen dira, bai? Eta fizikoki inguruan oso zaila daukara. Eta, bueno, ni pentsetan nire kasua bakarrik ez da, esango jende asko gehiago da, jendea da kasu horretan, eta zentzuretan ez edo, zulo betzaren asunto, ez? Niri honek ematen dit aukera, euskararen inguruan orbitatzen edo egintzeko, bai? Bueno, hori nire kasu partikularari da horren, baina nik uste, azkeneko 2 urtetan, ikusituta bat esperientzia eta bat ekimen interneten, eman biak eta pentsatzera, ez bazela antxarto euskara globalizatzeko edo lokalizatzeko lanetan, bai? Batzuek gogoan izango duzue, 2008an aterrekumen ziren Euskal Herrian impulsuzero jardunaldiak, esan egin zuena zan, sarea da momentu honetan euskaraz egiten dugunaren eskaparatu bat, ez? Euskal Herrian impulsuzero jardunaldietan besteak beste gogoratzen dut nien asko ukitu ninduen izan partalen hitzaldiak, horrek ekartzen zuen zentrala zala mundu globalizatuan hizkuntza txikiek zer egiten duten azaltzea beste hizkuntzeri. Eta horretarako, uste dut bera zara defendatzen zuena bat gehi kontzeptua da. Egiten da guztia hizkuntza txikietan, katalanek aritzen zan bera, euskararentzako ahultua den labita ematen zuen, eta zan, euskaraz egiten dugun guztia aldan horrean euskaraz beste hizkuntzetan komunizara azaltzea, nolabait munduak izan zezan gure, zer egiten ari ginen euskaraz, ezta?
Nire momentu horretan sekulako ideia hona egitu zitzaidan, momentu horretan ere bloga nuen, eta erabaki duen bloga euskaragaz bakarrik zama gazteleraz eta ingelesez ere jartzea, eta nik ibila betera kontratu dutzen egizun zuen zara. Hor, jardunalietan bertan dutzen egiak ere esaten zuen, bai, hau kontzeptu mailan oso ondo dagoela, baina hau oso garestia da. Oso garestia da, dirua bali badaukazu egiteko, eta ez badaukazu, dana da oso zaila, sekulako lan eta esfortzu harrigarria eskatzen du, ez. Orduan, nik hau ez dut aztertzen, eta iruditzen zait oso irizpide gisa eta batez bailaren aldegideak hausenean oso erabilgarria izan daitekeela, baina ez dut uste ezinbestekoa. Zarean gaur egun tarteka martika ikusten ditugu hizkuntza ezagun edo txikietan sortzen diren memeak eta bateko ufadak. Sekulako arrakasta izaten dutenak, naiz eta bertoko eduki linguistikoa zer esaten ari da, ez da bertzen, ezta? Adibide bat jarri nahi dizuet, ez daki entzungo da. Honek mundu osoan jaman dugu. Eta gero, bigarren urturrena duela gutxi izan da, baitek eskatu zizkigunak bati bideoa jartzeko horren inguruan, eta hor gure sorprezorako bideo batzuk etorri ziren, euskalduna esan jendearen txartzen.
hau Aníbal de la Torre da, Andaluziako irakasle bat, eta irakasle eta espainola oso errekonozitua, eta berak ere zuen euskarazko hitz bat, urbiltasun, aipatzen dugu horrek, eta ez da oso entzuten, eta azalpena edo, zuen gazteleraz, ezta? Hor ere, markalde hori, lehen aipatu dugu horrek ere bidali zuen, japonierazko zuedarekin, eta, bueno, parte hartze bat egon da, euskalduna ez da jendetik, ezta? Nolabait, zera ekimenak interesgarria edo deigarria baldin bada, jendea animatu egiten da, nahiz eta oso ondo ez jakin hizkuntzaletik zergatik. Beste adibide bat dela gutxi gertatutakoa, albiste honek sortu zuen, bai? Noticias de Gipuzkoa plazaratu zuen otsailean, zine produktora batek, lehenengo pelikula pornoa edo, film pornoa, itzuli zuela euskara. Gezurra zan, hau albistea, bueno, gezurra, albistea zaharra zan, 2008an edo egin zan Euskal Sex izeneko jardunaldi bat Beker Marakaldon eta Gipuzkoa entzutena, baina Noticias de Gipuzkoak otsailean edo argitaratu zuen. Hor, batzuei, Twitterren gendutzen batzuei, deigarri egin zitzaigun pelikula, ikustuta zegoela zerera euskarara, baina titulua ez, titulua marranaz kontanaz. Eta horrela sortu zen Euskal Porn etiketa hau kasu hau ere ezagutuko duzu asko. Jende bat hasi zen marranaz kontanaz horren euskarazko titulu alternatiboak edo proposatzen, ideia egiteko, arratsaldeko 8 edo horrela ziren jendea zizanean apur bat tituluak edo proposatzen, bueno, tituluen artean, egunero azten delako, Perio, Txilio Deku, bueno, hor bideo bat zen ziren. Claro, hau, deigarri izan eta jende asko animatzen zen leheneko orduetan, iruleon proposatu ziren euskaraz. Eta horrek erabili zuen, Euskal Porn etiketa hori bi orduren buruan Espainiako Twitterren trending topea egitea. Hau izan zen, gau horretan, eta horreko guren izan zen Espainia osoan Twitterren gehien erabili zen gaia. Bai, eta hor dagoz adibide batzen, baina izan ziren bila. Pasatuko dizue lotura zerrenda guztia. Orduan, lehenengo bi orduetan Euskaldunak ginen honen inguruan goitaka. Eta, gara, etiketa trending topinen zerrenda horietan gora egiten hasi izan neurrian, jenderdalduna ere ikusten hasi izan. Eta jenderdaldunari ere arreta behitu ziren duenak, ez? Eta horan hasi ziren erdarazko komentariak duenak, ez? Asko hor ziren, eta ni berezik iruditu nintzen erabatako, ez da? Una pena no saber euskera y no entender nada de euskara, porque jendea zonan arretuta, hau zer da? Gero beste batzuk ere torre ziren espero zintezkenak, ez da? No me entero de nada de euskal por, porque todo está en euskera, tanto en euskera como en español. Baina, hau esan dugu, lehenengo momentu bat egintzen, izan zonan hartu, niko marginala, beste gaien duzena zan, apur bat, jakinmina eta kuriosidadea hori zerote zan, ez da? Eta bueno, etorri ziren, como euskal por, eso como es, que fue a jugar a la vuelta, las que comiten. Hori, me encanta levantarme por la mañana y ver que euskal por esta, eta bueno, eta gero beste jende bat, esaten zuena, gustu da animatuko zola parte hartzera, baina euskaraz entzikien, ezin zuen, ez da? Eta gero, bauzat euskaraz beste bat, niretzako zentrala da bat, eta azken bat. Euskal Por trending topic izateren honena, txekalari euskaldunak aurkitzea. Honik balio zion jende askori, eta nik uste dut gaur egungo gauko etiketak ere barrueko duran, euskaraz Twitterren dabilen jende asko lokalizatzeko, ordura arte ezagutzen duzuena. Bai, eta zentzu horretan, hau lotzen dut horretu, lehenko zulo den zurren figurari. Bai? Bueno, uste dut, esatzen da, beste adibide bat. Nik besteak beste, nik telebista saioko taldean nahi ere, hasiera baten ezagutuko duzu saioa, eta daukazua ezagutzen, ETV-ko telebista saio bat da, hasiera baten euskara soilik izan, eta gaur egun ETV-ekin ere zertzen da, eta gazteleraz ere egin behar izaten dugu. Eta oso kuriosa izan zen, saio baten nuen oso fritika retroinformatikaren inguruan. Ordenador zaharrak, kontsola zaharrak, ez dakiz zer. Eta hor, elkarrizketa egin genion
antza denez, ordura arte, azaldu gabe zegoen publikoa nagusia zen, honek sortu zuen sekulako jakimina espektrum mundu horrek inguruan mugitzen da jendearen artean. Eta horlan zer pasazan? Pasazan, foro erdaldunetan, gai horrek inguruko foro erdaldunetan, bideo hasi zabaltzen. Hemen ez dakit irakurriko duzuen, baina ez da baina honetan, foro de zona de pruebas.com izeneko, retroinformatikari buruzko zera batean, ez da baina bat dago, batek ikusten duelako bideoa dagoela zarean, dago, ingelesez egin dago elkarrezketa euskarazko azpitituluekin, eta betiko, euskara nagoen, beti mantrek amaten, zer zaban, eta hemen zer pasozan, forokideetako batek hartu zuen lana, berak, bere denbora librean, zati hori hartu eta gaztelerazko azpititulu bat berak hartzeko. Eta horreko azpititulu hori ez da ofiziala, nolabait honek borondatez egin zituen. Gauza bera, pasatu zen, Korranito izeneko webgune honetan, hau ere, ikus dezakio zuen ez, bideojoko zaharren eta olako inguruko webgune bat da, honek ere eskegi zuen saioa, eta honek elkarrezketa hori ez, honek egin zuen azan, ez dakit hori irakurtzen da, baina saio osoaren transkripzioa egin zuen gazteletara. Eta berriz ere nator, lehen esan dudan, ezta? Nolabaiteko interesa sortzen baduzu edukiarekin jendeak hartzen dudana, pero hizkuntz langa hori edo sartatzeko, ez? Gero beste adibide bat ekatzen pertsonainen zuen, adenan egin honaz, zaten egin izela presente, Tropela.net elkarta eta Tropela.net webgunea zautuko duzu, hau da teknologia eta euskara uztartzeko webgune bat da, hau ere edikatzen dira, txirritularitzen inguruko apustuak eta informazioa ematen. Joan daun urteko azaroan euren aurkezpen bat ikusi da, txirrituta geratu nintzen, euren datuekin. Hauen egiten dituzte apustuak eta dauzen txirritularitza lehiak eta ezberdinen inguruan eta korra moduak eta kimila moduak eta adibidea jasotzen ezaterako turraren buruz, turraren inguruko kinielak zenbat ziren, ze progresio izan duen, zera webguna sortu zen. Hori ikusten duzue, 2005 sortu zen, horiek dira kinielak urtez urte, eta egineken azaldiatenez, gainera bakarriko eratzen dute kiniela bat erabiltzaile bakoitzeko. Eta hemen sekulako progresioa ikusten da, aurten, helburua da, edo horrek ikuskena da, 15.000 iristea. Helburuak oso handiak dira, bai? Gero, erabiltzaile aldetik ere, hor dago progresioa, hortek milioi bat bizitatik pasatuko dira. Eta hemen galdera da, webgunek euskaraz bakarrik funtzionatzen du, funtzionamendu guztia euskaraz da, kiniela hauek edo apostu hauek doakoak dira, baina saria daukate, etikaiak eta horako hausen izaten dira. Eta galdera da, denak dira euskaldunak, milioi hori bizitari horiek milioi bat direnak euskaldunak dira, sartuan euskaldun danak sartu gara eta batzuk direka. Ez dira euskaldunak. Eta hemen ere gertatu da, lehen kontatu dizionaran, atzeko fenomeno. Hortako manera zen egin izeneko foro bat, berez, todo eta rol del Estado. Hauek, apostu zarea ono dira, urtero antolatzen dute porra bat txirrendalarizaren inguruan eta, urte baten, pare bat urte erabaki zuten tropelaren bidez egitea porra bat. Gustatu zitzaien sistema, eta zer egin zuten? Euren forran eskegi zuten pausuko gida bat gazteleraz, eta iztegi moduko bat, erabiltzailea zer esan nahi duen, alda eman zer esan nahi duen, zelan sortzen da, urte bakoitzaren azalpenarekin eta. Manera zer egin honetan bakarrik ez, fotoziklismo izeneko honetan bai gauza bera, asko gustatu zaila sistema balekoa egin du zaila, eta dedikatu dira, saltzera, gazteleraz, zelan nahi barruten hori euskarazko boken horretan. Eta noticias de Navarraren zerean foroan ere, pausuz pausu, olako iztegioa, eta tal bakoitza zelan, eta berriz ere, lehen ez da, edukian interesan nahi hau eta hezkuntza aldetik guk pentsatu barrera bat dagoela, jendea
Eta nena eduki horiek eragina erragunen gan bai, baina euskakunen gan bai, askotan baute, bai? Jendea nukleora horrekartzeko aukera politia esan dezake, jendea elkarrekin hartzeko. Eta batzuk, suma daitezke, arrakazta horretarako, ez? Eta bat da, edukiak simpleak izatea, goitza esaterako oso simplea, ez da parte komplikazioa, eta ez da beste, parte hartzea, jendeari ematen diozunean zeregin bat, edo bere burua 10 minutuko gloria hori lortzeko aukera, jendeak lan hartzen dute izutzeko. Humorea eta sorpresare garrantzitsua dira. Naturaltasuna, hau da, ez egitean ezaztea erraien guztia lanean proiektzioa lortzera bila, bakoitzak nahi duena eta nahi duena egitea, eta kosak ondo egiten badira, jendea etorri egiten da. Estetika, gustuko gauzak egitea, estetika ez bat egitea, ez bat egitea, zan pilotu dira hori, osatxe egina, gustukoak. Eta nolabait balio erantxia daukaten gauzak egitea, ez? Tropela oso erabili oso erraza erabiltzen, gainera sariak ditu, gainera